Tolosaldeko Giltzarri herri-zerriari da aurkezpenak egiten martxoaren 19 begira, gaurkoan Ibarran tokatzen da, ikusten dugu plazan dagoeneko dena atondu dezutela. Azaldu iguzu, herriko eragile egin diozu deialdia, zertarako da deialdi hau? Bai, herriko eragile talde politiko eta herritarrei oro har egin diogu deialdia. Pixka bat asmoa da, ekainean Tolosalde mailan aurkeztu zen Giltzarria, pixka bat Ibarrara ekartzea, Ibarrako taldea aurkeztea, Ibarran orain arte egindako ibilbidea aurkeztea ere bai, eta pixka bat gogoraraztea, orain arteko ibilbidea, eta pixka bat hemendiken aurrera martxoak 19 bitarte egingo dien ekimenen berri ematea, etorkizunak guztion artean irudikatzea, eta pixka konpromisoak hartzea ere bai. Orain egiteko nagusi edo garrantzitsuena sinadura bilketa da, nola dihoa sinadura bilketa hori Ibarran? Bai, momentuz behin bakarri jarri dugu, postua, gaur berriz jarriko dugu, eta ja 90 lagunek eman dute sinadura. Ibarran gutxienez 200 sinadura bildu behar ditugu, eta urtarriak 14 bitarte, ostiralero jarriko dugu adibidez maila Ibarrako plazan eta Ibarra sarreran, gaurko ekitaldian bai aukera egongo da horretarako, eta pixka bat asmoa da bintzat 200 edo albalin bada ahalik eta gehien lortzea. Gaurkoan eragileak gonbidatuak nolako erantzun ezaten ari da ekimena? Berez oso ona, zergatik enguatuko gehan ez, ireak, ekainean eskualdeko berrehun eragile baino gehiago zatu zuen, atxikimendu eman zioten Giltzarria prozesuari, eta Ibarratik bazien 30 eragile eta pertsona esanguratsuak eman zuten atxikimendua, orduan pixka bat horiei deitu diegu ere bai orain arte gurekin lanean ibili dena, saretzeko lanean ibili ziren eragile ezberdinei, eta gure lagun ezberdinei, orain arte prozesu honetan, 3 urtetako prozesu honetan, jende asko ondalako gure laguntzen, da pixkat deialde egin dio horiei, eta herriko eragile bestelako eragilei eta herritarrei oro har. Martxorako 3 hilabete falta dira, zer duzu pentsatu da Ibarran hemendik martxora bitartean? Asmoa da Tolosalde mailan hartuko du indarra handiena, orduan diseinu lana eta dena Tolosalde mailan egiten ari gea, baina pixka bat helburua izango litzeke guain nolabait sinadura bilketan laguntzea, herri-zerrikako sinadura bilketa horretan Ibarran helburuak betetzea, eta gero izango litzeke galdera adostea, izango da beste pausu bat, eta gero ekimen da ekitaldi ezberdinen bitartez, pixka martxoak 19 bitarte, kanpaina potente bat egiteko asmoa daukagu.